Pasaren urtean txinorria egiteko laboari omenezko disko batean parte hartzeko gonbitea jaso genuen eta niri beti kantu hau digarri izan zait eta oso ongigarria egitu zait hasieratik eta ez da jakin laboaren bertsioa egitean ez badakizu horretik bere galdu egingo duzula originala sekula hobetuko eta hori zen gure alegina horren bakarkako jotzen saiatuko nintzena Ligaren kontra. Azken lirikoa deitzen dio, eta samurtzen zait, eta grinatzen. Eta hori duen bezala erasotzen dit, irribarre gaizto ustezkoa Espainetan, txarrile. Bota orduko aire zarrapatzen dit ordea, badaki.
iruntzik dana. Hauxe zan gure gogoeta, eskerrik asko etortziarren eta ekin poesia irakurri eta kantuak entzuteari. Eskerrik asko.